Atzalde hon denoi, niko hain Santixabeletako ekitaldi desberdinen berri emango ez, bai? Santixabelak aurten ekainak 28tik uztailak 2 ospatuko ditugu. Eta, bueno, fuerte hor, Eta, bueno, Itziarrek aipatu bezala, Usurbil herri zaintzai izan nahi dugu, eta horregatik ekitaldi hauek, prozesu horri begira, modu desberdin batean egoitugu. Esaterako, hain guria deun txutxuterrena eguneko zentrotik eta eguneko zentroko eta eguneko arreta erabiltzeentzat gordeta izango da. Baita ere, bereek eskatutako ordutegiak zaintzen saiatu geha. Esaterako, bertso saioa izan daiteke hauetako adibide bat. Eta horretaz gain, festen aurretik aurreko egunean, ekainak 27an, emango deu Usurbil 1371, 1971, Usurbil bila bezala ezagutzen den bideo emanaldi hongoa zutegin, guk ikusi genuen Jai Batzarreko kideok, eta oso bideo interesgarria, aspaldiko irudik, jende ezaguna, eta denoi gomitatzen zegu beha ikustea. Horretaz gain jakin, egunero musika izango dela, goizetik hasi eta gaueaino. Aipatu bai, herriko talde ezberdinak hartuko dutela parte, bai kontzertu bezala ameban kasurako, baita fanfarrikan brass band ere izango deu, eta baita hemen dazkagun trikukoek ere bai Santixabel egunean baien kale jire aukiko dugu. Horretaz gain, izango dugu entzuteko, kantatzeko eta dantzaiteko parada bai. Urtero bezala puro relajo ere bai izango dugu Hartzabalen, esaterako, eta lehen esan bezala bertso saioa Udaletxe plazan aurten berriz ere. Horretaz gain, herriko kirol ekitaldia mantenduko dugu, Usurbildarren arteko erronka izango dugu. Herri kirol lehiakidak hemen dazkagu bai, gizaproba, trontza, korrika, aurten ere desafio ikusgarria ikusteko gogoekin gaude. Horretaz gain, otorduak ere nagusi izango dira festetan, esaterako zikiro jana, urteroko pai aliaketa, eta beste bat, eta nola ez, jubilatu mazkaria, horri ezin zeo utxegin. Horretaz gain, urteroko ekitaldi bezala, Santixabel egunean sokadantza izango dugu. Bertan gure herriko zinegotziek hartuko dute parte, eta urtero talde gonbidatu desberdin bat izaten dute. Aurten parte hartuko dute herrira azkenaldian etorri diren kanpotarrak, harreman ekimenean parte hartzen ari denak, bai behaiek kanpotarrak eta bai behaien bikoteak. Orduan, azken urtean etorri diren kanpotarra dia gehienak, eta animatu dira aurten sokadantzan parte hartzea. Orduan, ensaiatzen ari da tope, Jo Mikelek esango izue, dena gai dira aldean enean, dantza ikasten, eta ikusiko zuen. Oso irudi politia eta ikusgarri jokiko du Udaletxe plazan. Eta ekitaldi anitzak izango ditugu, aurrentzako, gaztientzako, helduentzako, orduan. Denei gonbidatzen zego Santixabeletako ekitaldietan parte hartzea, eta hemen gauden gehiena bezala, kuadrodun zapia jantzita etorri eta gozatu festetaz.